Primeram bebi. 67 kronodeia. Hau telefono zenbaki bitxia. Norbait okertu eginda, inundik ere. Bai, nor da? Kaixo Aitona. Barkatu, baina okertu egin zarela esango nuke. Ez Aitona, ez naiz okertu. Utzi azaltzen ikaratu orduko. Kerizpen naiz, zure birbilo ba. 2151 urtetik deitzen dizut. Gure aroan kronofonoak ditugu. Krono zer? Kronofonoak. Zuen telefonoen antzeko aparatuak, baina kronodeiak egiteko aukera ematen dutenak. Hau da, beste denbora batera deitu aldugu. Txantxetan ari zara ez da? Zer da hau? Irratirako, ala? Ez ba, lasai, hau guztia normala da. Lehen aldian kronodei bat jasotzen duzuelarik, txantxetan gabiltzalako susmoa izaten duzue. Frogaren bat eman diezazuket. Zure biografiari buruz galdetu aldi dazu. Ezaguna dut. Eta zure etorkizunari buruzko informazio guztia daukat. Harik eta, tira, hilkozaren arte. Baina hori esatea debekatuta dago. Bai? Erantzun orduan. Zer egin nuen 2019ko uztailaren 12an? Utzi, Ekine eta Xabirekin joan zinen sopelako ondartzara. Ez zuen eguraldi ona egiten, baina ondo pasatu zenuten. Egia? Nola dakizu hori? Neukere nuen eta gogoan. Familiako datu guztiak dauzkat. Ordenagailuan sartzen ditudan orduko eskura dut informazioa. Ara? Telefonoa hartzerakoan pentsatu dut zenbaki bitxia zela, baina enuke sekula esango hain bitxia izan zitekeenik. Bai? Ulertzen ez dudana zera da. Nik, 18 urte bete nituelarik, seme-alabarik izango enuelako erabaki irmo hartu nuen. Nola izango dut birbilo ba, seme-alabarik izango espadut. Haiene, erabaki irmoak hartzen ditugu, bai? Harik eta erabaki hoiek aldatzen ditugun arte. Egon, lasai, hori ez aldatuko etorkizunean. Tira, sinetxe egin beharko dizut. Bueno, posten hau behintzat, euskaraz egiten duzuela 100 urte baino gehiago joan direlarik. Bueno, horrek badu bere azalpena. 15 urte betetzearekin batera, gure adimenean nahi ditugun hizkuntzak sartu alditugu. Txip batean datoz, eta horrela ikasita ditugu. Eta zein hizkuntzatan hitz egiten duzue, ba? Guk ez dugu hitz egiten. Telepatiaz komunikatzen gara. Ara? Eta nolatan deia? Begira, antropologia modulua gehitu dut adimenean. Baina datuak baino ez ditut, dimentsio sozioafektiboa lantzea falta zait. Hori ikertzen ari naizelarik, deitzea bururatu zait. Ea galdera batzuei erantzun diezaiekezun. Bueno, bota.